Gauean, berandu arte zuten itxali egongelako argia, eta erraz, antzeman zuen gurasoak eta arreba esna egon zirela ordura arte. Oin puntetan joaten entzun baitzien. Biztan zegoen inore zela Gregorra gana sartuko goizera arte. Denbora asko zeukan. Beraz, bere bizia aurrerantzean nolan tolatu osnartzeko, inongo trabarik gabe. Baina gela altu huts ark, non lurrean zabal etxanda egon beharra zeukan. Ikara ematen zion, auskalo zergatik, 5 urte zeraman arren bertan bizitzen. Eta zertan ari zen erabat ohartzeke eta lotxa pizka batekin, sofaren azpira joan zen presaka. Bizkarra zapaltzen zion zertxo bait, eta burua jasotzerik ez zuen arren. Oso eroso sentitu zen berehala, eta damu zen gorputza zabalegia izan da ezin zuelako erabat sofaren azpi hartan gorde. Bertan egon zen gau osoan. Tarteka erdi lotan egon zen, behin eta berriro gozez astoratuta esnatzen zela. Eta tarteka kezkatuta eta itxaropen lauzoen artean. Beti ondorio berera heldu arren. Momentuz, lasai egon behar zuen, eta pazientzia eta begirune handiaren bidez lortu behar zuen bere oraingo egoera jasangarria izatea familiaren txat. Egun sentian arten gaua zen kasik. Gregorrek aukera izan zuen bere erabaki hartu berrien indarra probatzeko. Egongelako atea zabaldu zuen arrebak, ia erabat jantzita, eta urduri begiratu zuen barrura. Ez zuen Gregor berehala aurkitu, baina sofaren azpian begiztatu zuenean. Zer arraio nonbait egon behar zuen, ez zuen egan alde egingo, erabat izutu eta bere buruari eutsi ezinik, berriro itxi zuen atea kanpotik.